Hokeiko jokalariak, nahiko bolada txugunean zabiltzatela, 2018an ligako txapeldun, eta 2019an Eurohokei Klub Kapeko txapeldun orde. Ja, finalera iristea bada zerbait, ikusi. It's trapped, played in, and then tapped in for the opening goal of the game. Real Sociedad are ahead. Still live, and it's in for a second goal for Real Sociedad. And that is it. It is all over. Real Sociedad are through to the final. Liga horretatik, Erguin, egia da inork gutxik espero zuela, zuek liga hura irabaziko zenutenik? Bai, liga hortan egia da, aldaketa asko euki genitula eta bukaera arte horri ibili ginela. Eta azkeneko momentuan pixkanaka partiduak irabazten hasi ginen, eta finalean bukatu eta hori penaltitan irabazten genuen. Hori nun izan zen? Bartzelonan. Hori Bartzelonan. Eta gero Herbeheretan, urrengo urtean, ezta? Bai. Jokatu zenuten Europako finala, Maria. Bai. Etzen irabaztea posible izan, baina horren gora iristea ere izango da zerbait zuentzako. Bai, gu ja finala iritsi ginean ja esan genuen. Guk uste gu ja oneraino asko dela, eta orain bakarrik jokatzea, eta ikastea beste gandik. Osea, Herbeheretan izan zineten. Bai. Amsterdamen kale gorrian izan zineten. Jode, Virginia. Bide guztiek gorra eramango gaituzte, Virginia. Zena, pekatu. Beste... Etin jazta. Beste atxurroiek ez da. Bueno, oie gero galdetuko izkiet kamerinoan. Ikasi hurrengorako bai, ze ikasi duzu, Hane, goi maila horretan arituta gero. Hombre, esperientzia kristona izan da. Jolastu genuen munduko jokalari onenen aurka. Da hori nik uste inorketzula espero. Koska nabarmena da. Nabartzen da. Bai, jende asko, jende asko hortaz bizi da. Profesionala dira. Orduan, hor dago koiska hori, ezta? Batez ere fisikoa edo gehiago teknikoa edo? Biak, kombinaketa bada. Obeak dira. Bai. Oroar. Bai. Jokeia eta gero daukagu futbola. Hori da. Mailetan, eta egia da hementxe datua Realak futbolean ez zuela titulorik irabazi 87az geroztik. Pentsa. Gero etorri zarete zuek, eta ekarri diguzue Euskal Herrira erreginaren kopa. Hainbeste denborako utxunea eta gero berriz ere erreginaren koparen garaipena gogoratzea ez dago soberan, ez da? Jarri mesedez berriz ere bidi. Ikusi dugu hor zer gertatu zen, dena bizi partidua irabazi, momentuan zelaian ospakizunak eta gero orokorrean ze torri zaizue, Ane? Ondorio. Ezakit, nik uste igual erreginan kopako finala baino lehentxo ere bai notatu zala batez igual kaletik eta ezberdintasun bat, pixka gehiago ezagutzen zizuela, baina ja kopa irabazi genuenetik ja nik uste asko aldatu dela, asko ze gehiago ezagutzen digute, jende gehiago gertuatzen da gure partiduta, osea, nik uste izan dela jende gehiago engantxau da guregan eta gaina gaur egun emaitza honakin gabiltzela eta baino ere gustuago. Hor, adibide modura, aldaketa horren, froga nabarmena da, anoetan jokatu zenuten derbian aurreko denboraldian 21.000 lagun izan zirela, ikusten, aurten 28.000. Pentsa nola ari den nabaritzen alde hori, ez da denbora oso gutxian gainera, bai? Bai, kristolako buma izan dugu eta momentu hori aprobetxatu beharra daukagu. Guk anek esan dakoa, asko nabarmentzen dugu nola kaletikan goazen, nik asko pasaiatzen dut kontxatikan eta jendeak begiratzen gaitu eta ikusten gaitu eta hori
badakigu gerala, eta hori garrantzitsua da guretzako, emakumezkoen kirolantzako eta realarentzako baita. Eta hori, ondo daramazue, gustatzen zaizue kalean ere errekonozimendu hori eta jasotzea? Bai, gure ganako errekonozimendu hori errespetuzkoa da, jendeak errespetatzen gaitu, eta oso polita da, gira esateko. Ze, Ane, jokalari batek berdin jokatzen du 2.000 pertsonaren edo 28.000 pertsonaren aurrean? Presio. Lehenengunen ez. Lehenengunen ez da igual jokatzen. Nio gero ja pixkanaga direz bai notatu zala guk lehenengo aldizan nuetan jolastu gendunen, jende pila bat etorri izan, da 21.000 ustet izan ziela, eta, klaro, guretzako izan zen dana berrie. Kolpetik, ez da? Bai, ez genduna horren beste jende espero, eta hori, bai, izan zen ez dezu berdin jolastu. Eta, etxatxo, barkatu, ez duzu berdin jokatzen, zer daukazu baburuan? Eske zaioa da, horren beste jende egin jokatzea. Igual buru, bai, ez zari ohituta, eta orduan gauza estimulo txiki hori pixka aterrexeago deskonzentratzen dizue, baina gero ja ohitzen jungea eta ja ezberdine da, baina badauke ja esperientzi txiki bat, orduan.